erabakitzeko eskubidea ere aipatzen dute, eta guk bezala esaten dute beraiek ere dena erabaki nahi dutela. Dena erabaki nahi dugu. Baina gure galdera beraiei ere zehatza da. Guk dena Euskal Herrian erabaki nahi dugu. Beraiek non erabaki nahi dute. Euskal Herrian eta Katalunian ala Espainian erabaki nahi dute. Azken aldian, Pablo Iglesiasek egindako hitzak atxekabez hartu ditugu. Dezezioz hartu ditugu. Berak, azken aldian, aipatu du, behinez bitan, EH Bildurekin akordiorik egiteko, gaitzespena, kondena, ezinbesteko baldintza dela. Bagu Pablo Iglesiasi gauza zehatza esan behar diogu gaurkoan. Hitz zaharrak, oso zaharrak, dira hoiek Pablo Iglesias politika berririk irudikatzeko. Eta gogora, ekartzen dizkigute, Moncloa eta Jurianeako itunak. Badirudi, Pablo Iglesiasen agenda politikoa Euskal Herriarekiko PP-tik markatzen ari direla. Horregatik, guk aldaketa politiko eta soziala nahi dugu, erabakitzeko eskubidea oinarri, eta kasu horretan, esan behar diogu Pablo Iglesiasi, presak ez direla bide lagun onak izaten, eta azken bolada honetan presaka ikusten dugu. Presaka ikusten zaitugu Pablo Iglesias, presaka. Eta ez dakigu egiten ari zaren bidaia hori zentrora ote doan, ala duela hilabete batzuk hainbeste kritikatu zenuen kasta bilakatzeko bidaia ez ote den. Orain, zure hiztegitik desagertu da hitz hori, eta ez dakigu zenolako akordioak bilatzen ari zaren, baina entzuten ari garena ez zaigu bat ere gustatzen ari, eta sentitu bezala horrela esaten dizugu. Honek gure bidean berresten gaitu, Euskal bidean, guk hemen Euskal Herrian dena erabaki nahi dugulako, horregatik guk Euskal Herrian eta Euskal Herrikoekin egingo dugu gure bidea.